Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon entzule, egunon guztioi eta zuei ere bai, Goiuri Mai, egunon. Bai, egunon inigo eta egunon Mai. Egunon ekipo, aizu Goiuri, gaur pozik egongo zara ezta? Gaur tearen nazioarteko eguna da. Ua, kei, zei, jeku, edo harmonia, errespetua, garbitasuna eta lasaitasuna. Esaten dute lau hitzoiek teari buruzko guztia esaten dutela. Aizu, galdera bat. Tea edo kafea edaten duzuenean, zein norabidetan biratzen duzue goiaratxoa, ezkerrera edo eskuinera? Eskuinera? Nik bezala ordun, eta zokino? Jo, nik munduko zein tokitan nagoen arabera. Bai, Coriolis efektua eta lurraren eguzkiaren inguruan, lurrak eguzkiaren inguruan egiten duen errotazio hori, pixkat kontuan hartu behar dituzu. Ez dakit nola iritsi garen tetik Coriolisera, baina ondo ekarria. 1782an jaio zelako Parisen Gaspar Gustave Coriolis, ingeneri eta zientzialaria. Zenbait makinaren mugimenduaren dinamikan egindako ikerketek mugimenduaren ekuazio diferentzialak asmatzera eraman zuten. Koordenada sistema baten barruan kokatzen direnean eta sistema hori biratzen ari denean. Haren lanaren omenez Coriolis efektuak bere izena darama. Coriolis, interesgarria. Ordun Inigo zure teoria jarraituz, iparraldeko edo hego hemisferioan teak resistentzia handiagoa eskainiko dio goiarari, biratzen duzun norabidearen arabera. Noski, Mai eta tearen ordua ere kontuan hartu behar dugu. Eta tearen ordua zorrotz jarraitu alizateko munduan erreferentzia markatzen duen erloju bakarra dago, Big Ben. It's not a tower, it's a bell, ding dong. Big Ben is not a person, Big Ben is not a clock. Big Ben is not a tower, it's a bell, ding dong. A science museum to learn about space, astronauts, rockets, awesome place. At the British Museum you can see Egyptian mummies. It's free, a science museum to learn about space, astronauts, rockets, awesome place. At the British Museum you can see Egyptian mummies. It's free. Big Ben. 1889ko gaurko egunez inauguratu zuten Big Ben Londresen. Big Ben goitizen bat da, eta horrela deitzen zaio Londresko Westminster jauregiko erloju dorrean dagoen erlojuaren 5 ezkietatik handienari, 13,5 tonakoari. Asko erabilioi da goitizen hori alaber bertako erlojua adirazteko eta are dorre osoaz hitz egiteko ere. Big Ben erlojua munduan dagoen 4 aurpegiko erloju kanpaidun handiena da. Bueno, gauza bat ez dut ulertzen. Coriolis efektuak koialari egiten badio, zergatik ez dute erlojuaren orratzen kontrako norazkoan biratzen hego hemisferioan, Mamuak daudelako. Mamuak? Mamuak. Ametxetan zure bila doa. Bai,
mamuak maiz. Pac-Man bideojokoa 1980ko maiatzaren 21 kaleratu zuten. Arrakasta handia izan zuen bideojokoen industrian mundu mailako fenomeno bihurtuz eta Guinness errekorra lortuz garai guztietako bideojoko arrakastatxoenaren kategorian. Pac-Man bideojokoaren helburua pantailan dauden puntu guztiak jatea da. Atzetik dabiltzan lau mamuetatik ies egiten duzun bitartean. Pac-Man harrapatzen saiatzen diren lau mamuak hauek dira. Shadow, Speedy, Bashful eta Pocky. Mamu hauek urren ez urren gorriak, arrosak, urdinak eta laranjak dira. Eta modu berean mugitzen dira ipar hemisferioan eta go hemisferioan, mai. Oida, mesedez. Nahikoa da. Utzi Coriolisekin obsesionatzeri, mesedez. Ados, bueno, mesedez, azken galdera, venga, azkena, Uste duzuek Coriolis efektuak hegazkinei eragiten diela? Hegazkinei? Nola hegazkinei, mai? Bai, adibidez, Charles Lindbergh Atlantikoa New Yorketik Parisera zerkatu zuenean 1927an, adibidez. Nueva York, París, 1927, 6.000 kilómetros, vuelo de prueba. Despegó de New York, desapareció en la niebla. Un avión vuela sobre Manhattan. En el aire hay una brisa fastidiosa. Dentro del avión hay paracaídas. 1927an Charles Lindbergh Le Bourget aireportura Parisera iritsi zen bere lehenengo hegaldi transatlantikoa bakarrik eginez. Lindbergh Atlantikoa zerkatzeko erabili zuen hegazkinaren izena Spirit of St. Louis zen. Eta Atlantikoa zeharkatu zuen lehen hegaldia bezala ezagutzen den arren errealitatea da 1922an jada Kago Coutinho eta Sakadura Cabral Portugaldarrek Lisboa Rio de Janeiro ibilbidea egin zutela 3 hegazkin erabiliz bidaia horretan. Horregatik galdetzen nuen Coriolis efektuari buruz, nola eragiten dio hegazkinari ekialderantz edo mendebalderatz doanean. Ez dakit mai, ezkerreko eta eskuineko politikariak ere badaude eta horrek ez du zerikusirik Coriolisekin. Vale, hori egia da. Adibidez, 1921an jaio zen Andrei Dmitrievich Sakharov. Sakharov Sovietar Batasuneko fisikari nuklear ospetsua, sozialista eta giza eskubideen eta askatasun demokratikoaren aldeko aktivista izan zen. Bakearen Nobel saria eman zioten 1975ean. 1985ean sortu ziren Sakharov sariak haren omenez izendatuak Europako Parlamentuak giza eskubideen eta askatasunen alde lan egiten duten pertsona eta erakundei urtero ematen dizkieten sariak. Never not go home, we won't go, we never not go home, 'cause KGB's at home. Oh, Sakharov, I love you so, and I will never let you go. So don't you let the mothers know, Sugar Bush, I love you so. Sakharov, what can I do? Brezhnev's not so pleased with you. So promise me if you'll be true, I'll go into exile with you. Oh, we'll never not gonna go home. We want. Bueno, zer iruditzen lorategi batetik bestera joaten bagara. Lorategi batetik beste batera? Coriolis berriro mai? Ez. Entzun dugu Sakharov Garden abestia eta Tarot Gardenera joan nahi dut besterik gabe. Tarot Garden edo tarotaren lorategia Italiako Toskanako Garabikion kokatutako arte parke bat da. Tarotaren arkano nagusien irudietan inspiratutako estatuaz beteta dago parkea eta Niki de Sanfal artistak sortu zuen. 2002an hil zen Niki de Sanfal, frantses eskultore, margolari eta zinemagilea. Lehen emakumetako bat izan zen bere obra artistikoagatik nazioarteko aitortza jasotzen 20. mendearen erdialdean. Autodidakta izanik hainbat artistek inspiratu zuten bere lana, ala nola Gaudí, Dubuffet eta Pollocken inspiratu zen, 50ko hamarkadaren amaieran unibertso bat sortzeko oso originala, beste joera eta mugimenduak albo batera utzita. Kolore biziek ezaugarritzen dituzten bere lanen artean garrantzitsuenak dira Le Paradis Fantastique, Hanover Nanas eta aipatutako Tarot Garden. Jo, azken galdera egin aldezaket, mese, azkena, mese. A ver... Vinilozko disko bat alderantziz biratu aldaiteke? Osea, berdin alda erlojaren orratzen noranzkoan edo kontrakoan noranzkoan joatea, berdin alda dextrosum ala sinistrosum vinilo bat? Amatxo maitia. Ustezko Coriolis mai burua da gehiegi birakari zaizuna, baina vinilozko diskoi buruz egin duzun aipamena aprobetxatuko dugu, ez da, Inigo?
Nire aitak Brahmsen musika jartzen zuen magnetofoi batean, eta nire amari eskatzen zion irakur zezala Lizardiren poesia musika horrekin. Horrela ikasi zuen euskaraz, bi gurasoak errenteriarrak ziren, eta amak oso ondo egiten zuen euskaraz, baina aitak 40 urte ingururekin ikasi zuen, gero euskaltzaina izatera llegatu zen. Horrek meritu handia du. Antxon Balberderen hitzak dira hauek, eta gaur bere urtebetetze eguna da. Zorionak, Antxon! 1943an jaio zen Donostian Antxon, urte askoan Xabier Leterekin batera kantatu du eta Julen Lekuonarekin ere aritu da. Hainbat euskal olerkariren hitzak musikatu ditu, Lizardi, Lauaxeta, Xabier Lete eta baita bertso zaharrak ere. 2025an Donostia Kulturaren adarra saria jaso zuen euskal musikan egindako ibilbideren aitortza bezala. Eta hori izan genuen gure estudioan pianoa jotzen entzuteko. Beraz, zorionak, Antxon Balberde. Lapikoak ekarrezazu dena etxera, bildu itzazu oial berrira, margo arrotzak begiak dantzan, liken gorriskak, aitzak arrantzan, bildu zaitez zure misera, bildu itzazu oial berrira, margo arrotzak begiak dantzan, liken gorriskak. Bueno, honen ondoren argi dago. Birarik eta bueltarik ez, mesedez. Aber, nork egingo digu hore gaurko irratsaioan bere bizitarekin? Bitxa konpainiak Leioako Umore Azokako euskarazko ikuskizunik onenaren saria jaso berri du aritik tiraka ikuskizunarekin. Ane Gebara eta Iban Casado gurekin izango dira sorkuntza berri honi buruz hitz egiteko eta sari hau nola jaso duten kontatzeko. Eta esan bezala egun garrantzitsua da guretzako gaurko egunez duela 89 urte Habana ontzia aterazelako Santurtziko portutik gerratik iasi zijoazen 15 urtetik berako 4.000 euskal aurrekin erresuma batura. Gure entzule finenek badakite podcast bat egin genuela gutun batzuetatik abiatuta, beraz, entzuteko aukera izango dugu. Eta doinetatik aratago podcastaren atal berria entzun behar dugu, Atzo soinu frogetan hasi eta ez genuen denborarik izan. Badena pres baldin badago, sintonia. Ez dago mamurik eta Big Ben erlojuan ordua da. Uakei sei jako eguneroko errituala, asteko ordua heldu da. Egunon Koriolis zaleok, ezker eta eskubi gaur maiatzak 21 ditu eta osteguna da ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Eta Goiuri txalokari da. Zuekin entzuleok mai Gorostiaga pozu egunon. Egunon gora Koriolisin estrorzun eta destrorzun. Eta zuekin Nora Gaztainaga Oiarbide egunon. Nora. Oi, no, abarkatu. Egunon. Egunon. Zuekin Asier Arrieta González. Egunon. Eta Koldo Iturbio tamendi egunon. Ez egizien den hori. Ez, gaur nahiko Koldo etorri zara. Ia, pixkat Koldo. Bai. Koldo pegia dakat. Bai, betaurrekoekin eta pixkat Koldo zaude, bai. Bai, nik uste Nora Asier eta Koldo izango zaretela gaur. Ados, hori ekin denik aurrera, egunon. Goiuri ezei zarandi, egunon. Egunon. Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1100 eta, ikusten dudan, 85 garrena da gaur. 1186. Zortzia da. 1188 garrena du gaur, goizak 10 eta 20 minutu ditu, maiatzak 21. Eta gu hemen 6 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongietorri, bigarren kafean zarete, naiz irratian.
Atzo gurean izan ziren Iban Martin eta, bere akordeonistak Maite Ruiz Erentxunek gomendatu zigun Naragoni izeneko proiektua, akordeoia oso erdigunean duelako, folk doinuak, eta Naragonia kuarteten Hellboard, Too Late to Sleep, kantuenekin abiatzen ari gara gaurkoa. Eta noski maite duten tartea zabaldu behar dugu, baina txatera begirare jarriko gara. Egunon gaztia, egin diokerrek egunon, edita, baita Gorka Zuri ere maite duta da Euskal Komunitateko kazetarien WhatsApp taldeak eskertzen dira batzutan, bidaltzen dituzten informazioak eta bar. Osondo, nik ez daukat WhatsApp talde honen berri, baina Gorkak bai, osondo. Gorka, haserre gaude, pikatu gara. Erabilgarria da lan egiteko, eskerrik asko. Behonda izuela, izue. Egunon, dio berriro Edita Brokosek, Edita Brokos denok batera zaiozu, egunon. Egunon. Horrela bai, horren bai. Maik irabazi du Koldo Elizaldeko bigarren sari antzerkia, Bergaran gora antzerkia. Vale, Gorkak irabazi. Mai, irabazi deu. Irabazi deu. Banekin estrenaldia izan zela, ez da guendela aste batzuk, eta Gorka zorionak, iritsi eta arrakasta, hau pazu. Eneko betaurreko horik busa ze guapo zaude. Ez dut ulertzen. Boa ze guapo zauden. Nola zeaten gai, lerro artean irakurtzeko, Eskerrik asko, zenbarko ez da? Osa, hoxe. Eskerrik asko. Koldo ze jatorra dan, Xabi esan duen, Xier esan eda, Xier, zer moduz, liga amaitzen? Liga amaiera azteko moduko da realtzale batentzako. Ke ba. Onda gaudeta. Eta hilenguan Donostiatik nien bilen Reala jokatu zuen, eta aurpegik eretan, nahi nuen, justu, kontzertu izan zuen mugantaldeak, igandean izan zen realan partidua, ezta? Bai, esango nuke bai. Eta realtzale batzuk kamisetarekin eta lagun batekin indon desanen bida. Aurpegik eretan, segituan antzemango dugu garaipena, berdinketa edo porrota izan den. Eta geratu ginen horrela begira, eta porrota. Eta holago batean bata besteri izan zion. Buka dadila denboraldia lehen bailen, buka dadila denboraldia, bai. Bueno, estabil jende oso pozik. Baina oso pozik nago, Bai. Kopa irazio guta, Kopa garaipena lortu zuenetik Realak, Xabik bizitzan sinisten du, nola izan zen esaldi mitik hori? Bai, bizitzan sinisten zuela esan zuen. Bai. Gero ez da gutxiago, baina. Ik daukak, ik belarrondokoa. Bizitzan sinisten du Realak iraziolako kopa. Mikauera letxe. Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Pare bat baneukan. Bai, baina bi. Baina azteko, Euskal futbola ipatzen oso, baina, ez da, Arteta eta Emerik, bi entrenatzaile euskaldunak irabazi dute horrelako, ez dakit, sarik edo, kopak edo zer. Bueno, nireak, aipatu nahi nun biharkoa, maiatzako 22, bakizue Eskaba iesaldiaren urte horrena izango dela, eta, maite dut izugarri beti txinparta elkartea, antzoengoak, baita ere, memoriaren alde egiten duten guztiei, maite zaitu ustez, gorazkaba. Eta, beste bat, guain dela astebete, irakurri nuen albistea, bakizue, ekainak bat Meridako Erromatar antzokian ospatuko dela Max Sariaren gala, antzerkiaren Max Saria manatuko direla, eta, izen bat badakigu aurretikan saria jasoko dula, eta Euskarri honea dator, gurea dala. Ez ezagun antzerki taldea irungoak jasoko dula Max Amateur edo gizarte izaerako saria. 2007 sortu zen ez ezagunok taldea, Ana Perezek, Miren Etxeberriak, Luisma Morenok, izugarrizko lana iten dute, bere azken lana exactikamente diversarekin ebai sari desente jaso dituzte, eta han eta hemendik ibiltzen direla, izugarri maite zaituzte. Zorionak eta upazuek, ez ezagunok, antzerki elkartea. Hemendik besarkada bate eurentzat, goizeko 10:26 ditugun honetan maite dutekin jarraitu behar dugu, eta norak behar ere maite duta. Egia esan ez ez ditezta harritu, horren oituta nago. Ez dakit. Jende asko egiten dizu Nora. Nora, Narua, bai. Ja, ez zait arraro egiten dela, baina ez dakit, pixkat dislexia, bai. Ez, nire maite duta da, urteko denboraldi hau, nik esango nun izan daitekeela nire guztokona. Jertxega geiztea honea,
gau arte argia otea, terrazan lagunekin kanpon zerbait hartzea, gaur 32 gradutara iritsiko gara, Igual hor ja ez deta inbeste maite urteko denbora. Jo, hasi gea. Eta igual da, aste guztin, olen behau, Beiratu genuen atzon eramatani, eta... Zaizu gustatzen, zuri, goiuri. Ni 28 gradu da nere... Entzuleok. Nere mugaren Ni banoa. Banoa etxera. Nere muga 28. 28 arte jasaten dut, baina 32 gehiago iruditzen zait. Ba, uste, aste bete aguantatu barko zuela, hola. Vale. 32, 33. Bai. Aukera bena, etxan sartu. Bueno, hemen ondo gaude, hemen barrun. Hemen barrun ondo gaude, bintzat. Bueno, batzutan bero egitegu hemen, Egia. Esan izan dute hemen batek sartu eta zeitzun, hemen ze bero egitegun. Ni bai. Batzutan dice. Oso, no. Venga, Xabi, ze baite duzuzuk? Nik gaur baita negatibo nator, Jo, azken aldein, Xabi. Nola ez da negatibo ongo, Xabi, Jesukristo neguraldia eguzkia atera eta hemen ja jendeak kejaka baldin badago. Nola ez da negatibo ongo. Deprimitzen duzue, baita loteri irabazi berri duena. Ez, ni talde Igorrekoa balin bada. Ez dago gaia odola egiten. Ia da. Baina ez txintxin, Xabi, barkatu. Aurreko astean, euririk egin ez zuen eta kejaka zinaten euria egiten zuelako. Eguzki atera da, 30 gradu ingo ditu gaur. 32. 30. 32? Bai, zagun 32. Tolosan 30 markatzen du. 32. Momenturik beroenean. Eta ja kejaka ari zarete. Ez, galdetu egin dut. Ez, gora ez eize. Zein nahi duzue bizi termostato baten erdigunean, 22 gradutatik 25etara? Eta ize pixkat. Bai. Gauza plastikoa daukana jende honek. Dios! Gobiko desertura bialduko nizuegenik. Bidali. Repor bat egingo du. A ver, nola izango zan, beharko genuke pixka bat haize efektu bat hemen nola baite gobiko desertuan... Coriolis. A ver... Bai. Horrek balioko liguke igual, baina... Jarri. Ai. Gobi. Txinako iparraldea eta Mongoliako hegoalde artean nagoen basamortua. Munduko basamorturik nagusienetakoa da. Iparraldean Altai mendiak eta Mongoliako estepak. Hego-mendebaldean Goi ordoki tibetarra eta iparraldeko Txinako odolkia hego-ekialdean ditu. Gobi, mongolieraz, basamortua da. Gobi, basamorturik basamortuena. Diote, bertako tribu batek haizeari gerra deklaratu ziola eta lurpean amaitu zuela. Latitude harietan dago Xabi Arrieta González lankidea. Xabi, egunon Euskal Herrian, Gobin, bestelako ordutegian gara. Zer modu zaude? Bai, hemen eguraldiak fuerte jotzen du. Iaizi tipoa. Wow. Eta guain, tin, eta gorkor bizu sartzen da, bere latitude horietan abestiarekin, eta ya está, osatu dugu sekulako erreportajea. Eske, zoragarria. Azkarra gara, Argirik ikusi alduzu latitude horietan. Gobiko desertuan. Bitxikeri bat bai, flipatuta utzi nauzu goiuri, aipatuzu Altai mendiak. Bai. Atzo, egon nintzen, orduta piko, behidatzen Altai mendilerroa eta, porque hor barruan daude Alai mendiak. Eta nire semea Alai izena du. Eta txikia zanean esaten genuen, noiz behon bergara Alai mendietara. Eta atzatxalden tartu nun, eta egon nintzen, urtean zehar zenbat aldiz, aipatzen dugu Altai mendilerroa. Eta utzi azu, ai la ostra. Eta honek ze izen du inigo? Inigo askotan erakutsi. Baden-Meinhof sindromea. Bader-Meinhof sindrome. Hoiz esan denik, ez? Sensación térmica. Sensación térmica, hoiz esan. Sensación térmica, 31 gradu. Badakizu Alai mendian osinei nola ditzen dieten? Alaita asunak.
Eskerrik asko Puzela, honekin bagoaz, bihar ardea ez oraindik goizeko amazterriak direla. Eta Xabik bere maite dut depresiboa, esan. Eta Puzelan gobin bezala izugarrizkotza. Bai, kontua da, azken bi egun hauetan, naizela Putxinbol, ofizia honetan, Ui. Joar Putxinbol? Sartu dira hemen, Noa, Imanol, eta Eneko. Pakien, sí. Bueno, Eneko gutxago. Baina Imanol eta Noa, eta lehenengo gauza esan diate, ze ondo, hile horre hau, bai, dena polita, ez maten duzu ezak izer, niko beto mozten dut. Buah, eske beste gauza, entzuleok. Noa Gaztaina Gaujarbidek dio, moz dizagukela hilea, hilapaindegi profesional batean bezala, xe? Fiatu zu. Nik esan dut, nik hila mozten dakitela, eta nik hila moztu diotela jendeai. Gainera, atzo galetu nuen. Jendea zer da, zure anaiari... Nire lagunei. Lagunei ere bai? Erasmuseko lagun batzui baita. Bai. Eta orduan sartu naiz, eta esan diot, Xabi, atzo ia moztu zenun, zure pelukurak ia moztu, ze atzo ginen zure pelukurak azitzik. Bai, atzo ja sartu nintzanean ofizinan, Basileak hasi ziren, Imanolen partez. Oida, Imanol. Noa jarraitu egin zion. Eneko era pixka sartu zen. Nik enun ez dara esan, ni pagian utzi. Hemen denak. Ba, hemen Eneko, denetik hola airoso atean nahi. Eneko ia moztu zunen bezala, nik esan nun, bida, Eneko ia moztu dizue. Orduan, zuri baita esan izun, eta jazta. Oso ondo zaudete biak. Horrek berdin digu. Hala ere gauzat esango dut, Noa eta Imanolek, Imanolek Noaren TFG-a salbatu zuenetik, hor ja dago, beti arrazoi eman behar. Bai, engranaje bat, pixka bat, borrokalaria, bai. Imanolek bazpad ez du ona begiratu ere egiten, baina kasko bat kenduta dauka, ezker belarritik gu entzuteko. Da ez entzunaren egiten ari da, Trebea da gizon horretan. Batzutan ez du entzuten, ez egia da. Batzutan ez duela kasorik egiten, ze nik noizbait esan izan diot zerbait, eta behar naizta kasko baten, belarri bat biztan izan, igual da gauza asko esaten dizkiozula, eta pixkat nazkatuta daukazula giza joare, bai. Osea, zupagen. Estuak. Tira, ez dakit ja, maite duta zein dagokion. Koldori. Oain pentsatzen jarri da, Koldo eta Enekok ez dute lotura hundirik. Bukaera, oza, baten bukaera Enekoldo izan zindezke, Enekoldo. Enekoldo, hemendik horre Enekoldo. Enekoldo, ze maite duzu? Bira, nire maite duta da, gau ez lan egitea. Ze niri, bada jendea nahiago duna goizetan lan egin, eta ni nire kasua da gauetan jartzen naizela idatzi behar baldin badet, edo txostenen bat egin, edo danalako lanak egin behar baldin baditut, nahiago dut gau ez egin, ze errexago egiten dut lan. Eta orduan atzo justo gauean lanean egon nintzen, eta horregatik maite dut gauean lan egitea. Gero egia da horrek ere eragina dula, ze nire lo orduak ez dira berdinak ere, hori ere kontuan hartu behar da, baina, bezala, maite dut gauean lan egitea. Begira, hor ez dut bat egiten, zure maite dutarekin, baina... Hombre, baina Eneko nahiko gautiarra dela... Bagenekien. Eneko, justo, bai. Bagenekien, bai. Orduan. Enekoldo gauaren piztia da. Horrekon zesan zenun, ordu batak aldea hartze zenula lo? Ez, hoi noiz esan nun. Zu normalen lo hartzezu? Bai, behan du jutezea la lotara. Ez, juten naiz, jun behar deten, orduan. Dala? Ordu dala? Gorputzak ez atzaiten mugu. Vale. Ojo, hemen daukagu, nola beste Llorente futbolista hau? Marcos. Marcos Llorente badaukagu, behar dut nene erritmo zirkadianoak agintzen dira momentuan. Marcos Llorentek esaten du gauean ezin dela kirolik egin, ezin dela jan, osea, gauean, lo. Ez dauka ideike. Guretzako gehiago. Gero, ze gauza den, atxikusin un bideo bat, jontatzi zezun Marcos Llorente. Eta nola beste bizar gorri hau. Pablo Motos. Igual gobiko desertura, noa? Igual gobiko desertura, noa? Eta gerra deklaratzen diota izeari. Sepultan azala lurrak. Nik badokan maitutat oso polita. Esan? Atzo goiurirekin, ez baina zuri buruzkoa da. Txanda pasa, Zuri jo, Atzo goiurirekin bazkantzen nintzen. Eta, eguzkitan gainera, gustora ginen. Eta etorri izan, ze goiuri? Mikro urbildu zara uste non zerbait gehiago. Eta urbildu zan gizon bat. Seguraski isil-isilik eratzea hobea zuena. Baina, grazia egin nahi zuen, isilik egon ezin.
Eta horbildu zen... Nahiko heldua. Bai, nahiko heldua. Bai, pixkat bizitza guztian nahiko senyorote izan den horitako bat, seguro. Eta horbildu zen esan zidan, baina esaiozu maite duzula? Niri esan zidan Goiurigatik. Eta zen, askotan esaten diot maite dudala, eta Goiurik esan zuen, bai, askotan esaten dit, bueno, barkatu, hola, eta tipiko hitzegin da gero, badakina hitzegin orduko isilik egotea hobea zuela. Kasu honetan, etzen, zer, larria, zer gaizki, maite... Da joan zan, eta geratu nintzaion begira Goiuri, ez aizu, igual inbestan ez dut esaten. Hoixe pentsatu enik da, maite zaitut Goiuri. Eta hor geratu ginen, esan bia, tipo hau nahiko tipejoa zan. Bueno, ez dakit, baino bida sortu zuen momentura, aitortzeko, maite dudala, eta polita izan zen. Egia da, polita izan zela. Eta gero bazkaria nik ordaindu nuen. Eta egin dizut bizuma, Maitia, zein da zure maite duta? Maite duta da gaur goizean hemen gertatu den zerbait. Ojo, eski hemen goizek askorako ematen dute, eta ni gaur beran detorren ez da galdu egin dut. Ostegunetan, hasieran sarrerako abestiak, mai gorostiagak aukeratzen ditu. Eta ostegunetako sarrerak entzuleok ez pasarete konturatu, tripi bat gozalduta idatzita diruditen sarrera hauek mai gorostiaga pozok idazten ditu. Bestela Goiurik egiten ditu. Normalean, batean, salbuespenen batean, nik, Eneko, edo beste norbaitek. Bai, edo Julenek, bai. Kontua da, gaur maik egin duela, eta orduan abestiak ere berak aukeratu dituela. Baina gero, gure hemen sistema teknologiko punta-puntako honetan, abestiak sartzerakoan, Eneko aritu da, abestiak sartzen, eta han non batean esaten duen. Baina, maik nola deskubritzen ditu abesti hauek? Eta sartu da eta begiratu dut, abesti honek 12 visualizazio dauzka? Eta, nola da posible? Eta pentsatu dut, hoi da mairen magia. Maik ez dizkigu ekartzen abesti mainstreamak, ekartzen ditu gaiarekin zeharo lotura daukatenak, adibidez gaurko Big Benaren rapa, ez genuela inoiz entzun eta gaur entzun dugu, zeharo lotura dutenak, baina bereziak direnak eta pentsatu dut, egia 12 visualizazioko abesti bat soilik maik topa dezake. Eskerrik asko, eta guain flipatu berriro ere, porque Eneko ikusi badu, 12 bisita izan ditula bideoak, 8 nireak dira. Porque gonaiz, baietz ez abesti hau bai. Bai. Tripi friki, izen berri bat, tripi friki nahizelako bai. Abestien arkeologoa zara. Ez que gaina, komentario egizan dugu, eta bos mairenak baldin badia, 12 entzun aldia gutatik bost. Bai, grazioso zan. Zoragarra izan daunea eta zoragarria. Eskerrik asko, ze polita. Entzuleok, hauesek gure maite dutak, beste maite dutik badaukazue, zorra gehiago kontatu nahi duguzue, Gobiko desertura joan nahi duzu reportaje bat egitera. Nik bai. Bai? Gobira bai. Bidali... Baina zuk ez altzen nuen Ego Afrikara joan behar. Ugandara? Ugandara barkatu. Baina... Munduari buelta. Ateak itxi dizkidate. Ateak itxi dizkizue? Bisatua ukatu digute? Ugandarako, beraz. Zeona, nijungo nintzen baita. Ze pena. Bueno. Bestela, arraune jungo beak. Piraguan. Piraguan, aietuko beak. Piraguan? Ugandara? Piraguan edo noraino. Egia da, dena dagoela urez konektatuta. Una nuek esatezun, guztia dela. Zego Juri? Ez, arret jarri musika. Zenbat aliz entzun behar izan dugun, ea benetan horrelakoa garen. Zenbat aliz galetu omen digute, ea sentitzen duguna egitazkoa den. Ara, nekane altzelaik egunon. Egunon ez, nola esaten da, akta bista, atzo, kontatu dugu azken egunetan. Egipto non dugu zarete, atzo 40 gradu omen zituen. Baina, Egiptoko arkeologia museoara joan zan, fresko gozegoela, hori kontatu zigun, eta gaur ere egunon, baina bidaia bukatzen ari zaio nekane altzelairi, eta egunen batean etorri barko du, Egiptori buruz hitz egitea, hain aditu den horretan ja. Bai, mesedez. Eta bide batez, ez zuen hilorrazkerak epaitzea ere bai, hori ere egin daiteke. Hemen ja jendea dago epaitze ditu naz, orduan... Bexente epaitzen dizkizut ez da? Gehiago ez dugu behar. Bueno, Nora, Asier eta Koldo, bazar bat izan da. Uste dut, gero agian etorri barko duzuela berriro gurera, baina orain Gasteiz ingurura egin bar dugu salto. Ados. Agur. Aio. Ies egin nahian
Gauza asko egin daitezke aritik tiraka. Bide berriak ezagutu, historiak deskubritu, korapioak egin, korapioak desegin. Asko egin daitezke aritik tiraka. Baita antzerkia ere. Horixe egin dute Bitxa konpainiako Ane Gebara eta Iban Casadok. Entzun ondo. Lehenengo aldiak beti dira zaiak. Lehenengo eskola eguna, lehenengo aldiz tabernan ura eskatzekoa, lehenengo muxua. Gogoratzen zara zure lehenengo errekaduaz? Nire amamak botoiak erosi zituen lehenengoz, eskuan dardarka, lista txiki bat eta bestean ondo helduta 2 duro. Bide motzen aukeratu eta azkar egin zuen jostun tailerrera buelta. Jositako bideetan auzokideak, lagunak, korapioak eta isiltasunak topatuko ditugu. Errekaduak egitea ez baita edozein gauza. Egunkarietan agertuko ez diren pertsonei izena eta ekintzei balioa jartzen dien antzeslana ikusteko pres bazaude, egizazu, aritik tiraka. Euskarazko ikuskizun onenaren saria jaso dute Leioako umore azokan Ane Gebara eta Iban Casadok eta gaur bigarren kafea hartzera konbidatu ditugu, egunon. Kaixo. Segundu bat, Ane, segituan agurtuko zaituztegu. Horen bai, bikote. Egunon. Zer modu zaudete, lehenik eta behin, zorionak, esan behar diogu, ez da mai, zorionak, sariaren gatik. Lehenengo aldiz irabazi dute umore azokako euskerazko saria, berriro ere lehenengo aldia. Mil esker, bai, beste lehenengo aldi bat. Zer sentitu zenuten, esan zizuetenean zuek zinetela irabazleak? Oza. Bai, flipatzen, ni oso flipatzen, porque, bueno, pues bastante ya horregotearekin eta boloa disfrutatzearekin, eta de repente, bueno, pues euskerazko saria zuentzan, eta me cago en la mar. Posa. Bai, estrenoa zen, ez genuen espero, osea, berez eginten genuen lehenengo aldia, hor, jendearen aurrean, hainbeste jendearen aurrean, eta, bueno, flipatzen. Bai, lehenengo aldia Leioa, lehenengo aldi gehiegi, eta bueno, pues oso ondatera zen, eta guretza saria oso pozik, bai. Bueno, horrek esan nahi du aritik tirakak ez, zene ikuskizunak konektatu duela behintzat epaimaiarekin eta konektatu duela publikoarekin, nolabait agian, historian sartu dela ikuslea, eta hori da azken finean, bueno, sortzaileak nahi duena, ez da? Bai, egia esan oso harrera ona izan du hasieratik, work in progress aurre estrenaldi eta gure txapa guztiak oso ondo, oso harrera polita izan du beti, eta bai, hori, publikora heltzen badan txerkia badagozada bat, bai, eta epaimaiara ere, bai, egia esan. Bai, gainera, bueno, nik badakit atzetik izugarrizko lana izan dela, bueno, ez zarete geldirik egon, eta, bueno, pizkat, ikuskizunaren aritik tiratzen, ni atentzio izugarria eta poz handia eman dit, ahozkotasuna oso presente dagoela. Kalean zerkian ahozkotasuna ez da inerrexa sartzen, eta ez bakarri sorkuntza prozesuan, baizik eta bukaerako emaitzan ahozkotasuna hortxe dago, ez? Bai, bueno, zuko ondo dakizun bezala mai, ahozkotasunetik gatoz. Eta hasieratik nik uste dut kaleari omenaldi bat egin nahi geniola, eta askotan, pues, historiak falta dira kalean, ez? Delako txabalegia, delako zirkoko espazio natural bat, baina horri bili ginen, joder, guk historia bat nahi dugu kontatu, eta guk kalean nahi dugu erabili, eta mamaren historio horretatik tirak esaten genuen, zieske benetako gauza kalean gertatzen dira ere, eta kaleak merezi du historia bat. Orduan, sekulako apostu fuertea egin dugu, ahozkotasuna eta intimotasuna kalera eramateko, eta badirudi lortu dugula.
Eta zure kasuan, Iban, biolontxelo zuzenean kalean, baita ere, arriskua trampolinetik botatzea ere, eta, hane bitxa, horietako batera, ez? Zer aportatzen du, ze kolorea ematen du musika ikuskizunari? Atmosferak sortzen, laguntzen du, badago ari hilo konduktor hor ere musikarekin, badaudela tema txiki batzuk errepikatzen direnak obran zehar eta hori ematen dio osotasun bat, eta biolontxeloak duen erregistroarekin izan daiteke oso grabe, oso agudo eta oso kompleto da, ez? Eta ere kapa asko egiten ditut looper batekin, ez? Eta horreken ez dakit aukera pilo bat ematen dizkit. Zaila izan da bion artean pastatzen puntu hori, askotan, nik badaki zer den, ez? Askotasuna edo antzerkia eta musika zuzenean jartzen duzunean, da komu negozio bat, ez? Iritsi behar dela puntu konkretu bat dena pastatzen da. Erresa izan da prozesu hori? Ez da oso zaila izan egia esan. Nik uste dut hori izan dugula Pep Vila zuzendaria, eta berak ere oso modu zuzenean eta argian ikusten zuen zer behar zuen obrak, eta orduan horri biligara, momentu desberdinak ematen ahoskotasunari, biolontxeloari ere bere garrantzia eta bere protagonismoa ematen ere tarteak lortu ditugu. Orduan nik uste dut oso modu naturalean konektatzen dela historia ahoskotasunarekin eta musikarekin ere bai. Bai. Aipatu duzu, Ane, kalearen garrantzia ez, eta kalea aldarrikatzeaz, eta justo zuen emanaldiaren sinopsia irakurtzen ari nintzela, etorri zait burura duela egun pare bat, sare sozialetan topatutako gauza bat, ikusi nuen, nik jarraitzen dudan emakume batek kontatzen zuen, nola bere semea lehenengo aldiz, bakarrik bidali zuen kioskora kromo batzuk erostera. Eta nola lehenengo aldia zen, eta berak kontatzen zuen, bera ama bezala nola sentitzen zen, eta leiotik erakusten zuen umea nola korrika batean kioskora gertu zegoela, ez? Hala, urbanizazio moduko bat zen, eta orduan kioskoa etxetik gertu zegoen. Baina Instagrameko bideo horren iruzkinetan, jende asko esaten zion, baina nola bidaltzen duzu bakarrik kioskora, oraindik ume bat da, kalean bakarrik ezin da ibili, zerbait gertatzen balin bazaio zer, eta pentsatu nuen, ze pena ez, eta ze momentutan bihurtu dugun horrelako alduntze ariketa bat, ze alduntzea da azkenean zuk lehenengo aldiz errekadu bat egitea, ez dakit ez, nola han bihurtu dugun ardura gabekeria, ez da? Ze bitxia hori? Sekulako pena eta ama horri animo asko, seguro oso epaitua sentituko dela, gure aldetik animo pila bat. Baina lehenengo irteera horiek politak dira, eta gero kalea gure espazio naturala da, eta erabili behar dugu, eta hemen gauza gertatzen dira. Eta etxean lau pareten artean, gertatu aldira gauzak baina gutxiago egia esan. Eta hori niri ez gogo hori de kalea gure espazio naturala da, hemen gauza gertatzen dira, erabili behar dugu, eta behin errekaduak egin eta gero gehiago etorriko dira, eta gehiago disfrutatuko dugu kalea, eta sareak egingo ditugu gure artean, elkar ezagutuko gara, eta espazio seguru bat bilakatuko da, zenbat eta gehiago gauden, eta zenbat gehiago ezagutu elkar. Orduan, niretzako kalea beti izan da oinarri oso polit bat, eta gauzak benetan gertatzen diren lekua, eta errekaduak egin behar ditugu, eta elkar ezagutu behar gara, gero eta seguruago izateko, ez? Porque, igual, lehenengo aldian ez duzu kioskero ezagutzen, baina eske hirugarrenean galdetzen dizuzura amaren inguruan, orduan, hori da bizitza ere, bai, ez? Ze polita, ze hausnarketa polita. Ze kurioso gara, askotan galdetzen dugu, eta zerbait gertatzen bazaio zer, ez? Eta akaso galdera alderantzizkoa zentzu gehiago dauka, ez? Eta ume bat, ez dakit, eta zer ez gertatzen ez bazaio ume bati, zer? Izango zala arriskutsua, ez? Edo gauza polit bat gertatzen bazaio, ez da? Eta zuek, gogoan duzu zuen lehenengo errekadua zein izan zen? Nik uste dut sakarra jeistea, esango nuke.
Gauetan, geizten zela gauetan sakarra eta nire da, venga, gaur zu, eta zegoen aspian, nire portalera aspian. Baina, bueno, hortxe zegoen pizkat urduritasun hori eta askartasun behar hori, ez? Bai, baina lehen, zuaitzen dendoan, jartzen zen zaborra. Bai, edo, bai. Ba, nire zuko goratzen, agian berdin izango zen, ez dakite ogia erostera, justo etxaspian zegoen dendara, edo, bai, zuko goratzen. Ze polita ez lehenengo aldiak, bai. Ikaslekin askotan lantzen dut antzerkira, noiz jontziteten lehenengo aldia, eso zein zan zure lehenengo kontaktua antzerkiarekin edo arte eszenikoekin, zuen kasutan zein izango zenukete, nondik datoz zuen iturrik? Galdera, ona. Ba, ni musika aldetik, nire arrebak konservatoria joaten zen ikastera, eta ni duten nuen gitarra etxean, eta esaten nuen, ze polita, ni nahi dut ikasi. Eta zan nion amari, ama, ni konservatoriora nahi dut joatea, 7 urterekin. Eta apuntatu ninduen, eta orain arte, ere pasioa da. Ja, ni antzerkian oso berandu, bueno, lehenengo oroitzapenak eskolarekin joaten ginela eskola ondoko gizartetxe batera zeukala antzokia, eta hori bai gogoratzen dut, baina gero oso berandu hasi naiz, bueno, oso berandu, esan nahi dut, ez dela betiko kontu bat, ez? Gero, kontalaritzarekin, ahosao, eta hor ordiziko hietan, baina bai oso berandu eta oso lehenengo kontalaritza eta gero ja kontalaritzatik, ostras, bantzokiak ere guai daude beste gauza batzuk ikusteko. Eta hor, hasi nintzen ni gehiago engantzatzen arte eszenikoetara. Bai. Bai, bueno, leheno ipatu zue bai Pep Bilda, ez? Egoazen paiasoi buruz hitz egiteko. Bai. Referente handi bat, hor zuzenketa lanetan ibilidala zuekin jaritik teraka ikuskizunean, el Joglars taldeko, bueno, partaide oia, eta azken urtetan, azken hamarkadatan esango nukela bere kursos de imbecilidad, ez? Ematen ditu horrelako ikastaroak, badauka filosofia oso argi bat paiasoarekin, nun imbezilak edo, tontoenak garela. Ni pasa naiz bere ikastarotik bai, eta makina bat, bai egia dake batzutan zure kableak iten dute horrelako shock bat, eta duzu zer ulertzen, baina akaso ez da zer ulertu behar. Nola izan da prozesua Pep Bila maizuarekin? Biantzan, ez izan berarekin lan egitea. Ez du lortzen, akaso Iban behar bezala entzute, Iban, alba duzu mugikora pixka gehiago. Oso erraza izan dela, berarekin lan egitea, eta ateratzen dizula, daukazu noberena. Eta ez dakit, oso argi ikusi zuen hasieratik nire sentsazioa hori izan da, behitat. Oso erraz, oso humanoa, oso lan poetikoa egin du, eta lagundu gaitu pilo bat, eta oso erraz dirudi egiten dituela gauza, baina atzean badago, ez dakit, konozimendu eta sakontasun izugarri bat horratzean, eta gauzak oso errezak direla egiten du, ez dakit nola esan. Bai, nik ikusi nuen El Paraíso de los Rotos, Iruñako Lorena eta Patxiren antzeslana, eta benetan maitemindu ninduen, duela bi Gabon, Mostren Karetoan Gasteizen, eta maitemindu nintzen obrarekin, pertsonaiekin, eta gero Lorenarekin kointzitu nuen tailer batean, eta hitzegin zuen Pep Bilaren inguruan, eta ni, bueno, esan nuen, bale, pues otro más en la lista, ez? Nik hoiekin nahi lan egin. Eta orduan hor ezagutu genuen, deitu genuen, egin genuen tailer bat hemen, eta proposatu genion gurekin lan egitea, baietz esan zuen, gaia interesgarria iruditu zitzaion, eta gero da oso dramaturgo ona, osea, sartzen da historian gu baino gehiago ia. Eta oso lan fina, lan pila bat egiten du, lan pila bat, historiarekin, dramaturgiarekin, hitzekin, ez dakizu zen buelta esaldiei, baina gero esaten duzu, klaro, eske buelta hau behar zuen esaldi honek, ez? Detaiei. Bai, gozada bat tipoa. Oso. Kriston pena, utzi dugu ja como prozesua, eta nork emango dizkigu orain notak. Beste guen esaten zigu, mega, ala, orain ja. Ala, abitik kanpora, ez? Baina, bai, gozada bat Pep Bila, aukera baduzue, apostu egin.
Ariaren metaforaz jarraituz, Pep Vila makarrame egiten du edo zein kontzeptu. Bai, bordau delfino, edo, ez dakitola den baina. Hemen aipatu genuen, Lorena Arangoa egon zan gurekin, El Paraíso Lorrotosi buruz hitz egiten, egon dela hilabete batzuk, eta baita. Pep Vilaren izena egia esan, hemen behin baino gehiagotan agertu dela, eta hoxe, denountzat uste dut, paiaso referente bat dela. Nola? Gurasoen ariak ala beharra denak. Bueno, bukatzeko gogorazen nahi dut, uste dut etzi zaudetela Hendaian, ez? Ikusi dudala agenda batean. Erun, zer dutan da? Maiatzaren antzerkia deitzen da. Mai di teatre. Hori. Ordu bat, iruterdietan gaude, ezta? Hori da. Eskolako patioan egongo gara, eta berriro ere, oparitxoa egitera. Hau pasuek, zorionak, espero dut plazaz-plaza ibiltzea, eta behin baino gehiotan aukera izatea aritik tiratzen zuekin egoteko. Esango nukela 2026 urtea dela Negebareren urtea, zeren ikastetxe bateko liburutegia bere izena dauka. Euskal obra honenaren saria irabazi du. Iban Zuebai makina hutsa, mila esker horregotagatik, eta haupa bitxa konpainia. Venga, eskerrik asko, horregoteagatik zuek beti ere bai guti gertu. Mila esker. Agur. Eta gukari giroan jarraituko dugu, Einaute Elorrietaren ariak kantu, esango nuen, mitiko, egia esan urtetxo batzuk bete ditu, ez hainbeste, dagoeneko bada Einaute Elorrietaren kantutegiko ardatz horietako bat, eta bere ahotsean egingo ditugu hurrengo 2 minutuak, bide batez, Einaute Elorrietak jakinarazi digu azken egunetan, aurreratu zuen, disko berri hori ere badatorrela pixkanaka, eta kantu berria izango duela entzun gai, uste dut maiatzaren 26an zehazki hori da, beraz gogoz, Einauten berrien entzuteko, baina bitartean ariak honekin gozatuko dugu. Eta bapatean ohartu ezetz Estela niri, estela ezen, eta bapatean ohartu ezetz, estela niri, estela ezen, eta bapatean ohartu ezetz, estela niri, estela ezen, eta bapatean ohartu ezetz, estela niri, estela ezen, estela niri, estela ezen. Esan da bezala Einaute Elorrietak maiatzaren 26an horrek esan nahi du, hain zuzen ere, ez da gila gaur ze egun den, osteguna, asteartean kaleratuko duela bere lan berriaren aurrerapen kantua eta dagoeneko diskoak ere. Festina Lente izena ekarriko duela, jakin badakigu, gogo asko daukagu disko hau entzuteko, Bryce Dessner The National taldeko musikari eta kantu gilea ekoizlanetan izan du, baita David Shalmin bera ere, Triple Sun taldeko kide izateaz gain, beste emate taldekin aritu dena, Madonna, Rufus Wainwright, Matt Elliott edota Shannon Wrightekin, eta tira, eurekin ondu duen, eta josten joan den diskori entzuten hasteko aukera, datorren aste artean izango dugu. Entzuleok, baina guk aurrera egin behar dugu eta tira, historiari begira, historiari erreparatuz egingo ditugu hurrengo minutuak zuekin.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Maiatzaren 21 batean izan zen Goiuri. Bai, maiatzaren 21 batean izan zen, baina duela urte asko. Duela, 89 urte. 1937ko, maiatzaren 21 batean abiatu zen Habana ontzia. Santurtzitik atera zen Erresuma Batura bidean, eta zergatik aipatzen dugun? Zergatik den garrantzitsua? Ba bueno, ia 4.000 euskal ume zijoazelako Habana ontziaren barruan. Gerratik ies egiten, ze badakizue, 1937 Euskal Herrian, giroa, Santurtzitik abiatu ziren, inguruko ume asko joan ziren, ez Santurtziara noski. Ba bueno, ies egin behar zitzaion gerrari, ies egin behar zitzaion goseari, hori ere oso garrantzitsua zen, eta orduan ba, egin zuten, hor nola baiteko balentria eta osatu zuten barku bat, jende asko inplikatu behar izan zen, itsasontzi hau lortu alizateko, eta umeak Erresuma Batura bidaltzeko. Imaginatu ama batentzat zer den bapatean, zure 7 urteko semea. Bidali behar duzu barku batean, zu geratzen zara antxe, ba egian ez dakit Bilbon, eta joaten da zure semea Erresuma Batura, eta zuk ez dakizu bidaia nola joango den, ez dakizu nola moldatuko den barkuan, ez dakizu ara iritsitakoan zer gertatuko den, baina bueno, esan bezala ia 4.000 euskal ume joan ziren barku hortan, eta gehienak gainera, gerora, ez ziren inoiz bueltatu, batzuk bai, baina beste batzukan geratu ziren, eta bueno, horregatik badago Basque Children of 37 elkartea, Erresuma Batuan, eta ba, behin, ari nintzela arakatzen, bueno, sarean gauzen bila, topatu nuen, ba, elkartearen bidez, museo bateko artxibategi batean, gutun batzuk topatu nituen. Eta gutun hoietan, ba, agertzen zen andereño bat, eta agertzen zen politikari britainar bat. Eta beraien arteko korrespondentzia horretan ikusten zen, bueno, telegramak ziren, eta nola, ba, hemengo egoera zeintzen kontatzen zuten, eta nola, ba, andereño horrek eskatzen zuen mesedez zerbait egin behartzela, eta ume hauek, gure umeak salbatu behar zituztela, eta bueno, ba, telegrama eta gutun horietatik tiraka guk egin genuen bigarren kafean fikziozko, bueno ez, barkatu ez fikziozko, fikzionatu egin genuen benetako historia bat, orduan ez da fikziozko historia bat, baina hartu genituen gutun horiek, hartu genituen aktore eta lagun batzuk, eta osatu genuen, ba podcast modukotxo bat, eta aizu inigo, esan behar dut, arro nagola, nola, ze lan ederra egin genuen? Uste dut, bai, egin duen lanik edernetako bat dela, eta benetan, ba, lagun, lankide mordoa implikatu genuela, ahotsoiek eta fikzio hau josten, bueno, zuzentasun eta egiazkotasun historiko handia duen podcasta dela, eta dramatizazioak ba, gutun horietan ezagutu ditugun egoeretatik sortutakoak direla, alegia lizentzia gutxi dagoela, bueno, beti ere fikzio bat sortzerakoan, soinu, musika eta bestelako aukeraketetan eta edo aktorek interpretazioetan eta hartzen dituzten ba, lizentzia horietatik harago, ba, uste dut oso lizentzia gutxi hartu ditugula eta oso egiazkoa dela eta testuaren ehuneko handi bat, ehuneko 80 asko, ba, gutun horietatik, dokumentazio lan horretatik eratorritakoak direla eta benetan lan ederra izan zela eta uste dut datozen minutuak oso onak izan daitezkela gure entzulek benetan eurekin gozatzeko. Hori da. Kafe nobelak. Habana 1937. Alarma sirenak berriro entzun ziren atzo Bilbon arratsaldeko 3 jota zirela. Polikarpov I-15 Errusiako 8 izaegazkin. Txatu zizenez ere ezagutzen direnek, Jankers JU-52 alemaniar bombardaketarien erasoak eragozten saiatu ziren. Baina tamalez bombardaketak 5 hildako eta hainbat zauritu eragin zituen.
babesleek Alonso tegitik gertu talka egin zuen Alemaniako 3 motor bat eraitsi zuten. Tripulatzaietako 3 golpearen ondorio ziren, baina beste 2 lehenago salto egitea lortu zuten paraxutean. Bat Adolf Hermann teniente ordea, 27 urteko berlindarra, San Adrian auzoan eroritzen eta jendetzak lintxatu zuen. Ondoren bere gorpua errestan eraman zuten hiritik Eusko Jaurlaritzaren egoitzara. Besteak Carl Gustav Schmidt, enekuritik gertu eroritzen. Asua baiaran etzen falta izan, hegazkinlari etxaia bertan fusilatu behar zutela uste zuenik. Baina Schmidt Bilbora eraman zuten, Eusko Jaurlaritzako lehendakaritzaren Bilboko behin-behineko egoitzara, Karton hotelera, eta han agintaritzaren esku geratu zen atxilotuta. Egunon, mendiguren, presadiak, esaiak gaurko plana. Cecilia García de Guillarte, kazetari tolosarrak, Schmidt elkarrizketatu nahi omendik. Emakume hori, etzekiat nondik ateratzen duen zena. Zer galdetu nahi ziok? Badaki nolakoa den. Gerrako emakumezko korrespontxal bakarra, eta hala ere gu baino asko zausartago askotan. Utziko zioagu, ea ze ateratzen dion. Nire izena Cecilia da, eta Carl Gustav Schmidt pilotu alemaniarraren ziegan egon berri naiz. Hona hemen nire kontakizuna. Uste dut Berlinen saltxitxakan eta garagardoa edango zukeela. Esaten duten bezala, Hitlerren menekoen ohitura horixe bada. Hemen ura edan du gogo honez. Ile horia da, kaoba eta platino artean. Masaiezur sendoa, karratua. Begi urdinak, txerrikume arroxa batenak bezain txikiak. Ez du frantsesez edo espainolez hitzik egiten. Ingeles pixka bat, horrela ulertzen dugu elkar. Ni nazional sozialista naiz esan dit Schmidtek. Beste asko bezala Alemanian. Denbora asko omen zeraman lanik gabe. Egun batean, hitleriar gazten buruzagiek kontratu bat eskaini zieten Espainian lan egiteko ari eta haren lagunei. 300 pezeta hilean, janariaz eta arropaz gain. 3 hilabete dira, Sevillara iritsi zela, beste 3 lagunekin. Sevillako kuartel nagusitik fronte desberdinetara bidaltzen dituzte. Hilko naute, galdetu dit. Ez dakit, esan diot. Baina kazetari xume honek argi dauka. Ezagutzen ez dituenen artean heriotza eta oinaze aritera joategatik bere etxea eta berria uzten dituenak, ez luke, ez da egun bizitzarekin ere, hainbeste gaiztakeria ordainduko. Esmizek ez dik informazio gehiagirik ematen. Alemaniar zikin hauek. Zer dakigu beste ez? Albiste txarrak. Apirilaren 5ean, J-88 izataldeko laukide zeramatzan automobil bat harrapatu zuen Guardia Republikarrak Urkiola Otxandio errepidean. Karsten Wolf Harlin gidaria ihes egiten saiatu zen, eta 4 egunera Harlinen gorpua Otxandiotik Mañariarako errepidean aurkitu zuten. Beste bidaiari bat, Paul Frisch interpretea Bilboko ospitale militarrean hiltzen. Ibilgailuko beste bidaiariak Walter Kinsley eta Godofredo Schulz Blank hegazkin tenienteak ziren. Larrinagako espetxera eraman zituzten. Schulzen egunerokoak turista edo ume batena dirudi, baina Kinsleyk datozen hilabetetako asmo eta aurreikuspenak kontatu dizkigu. Larria da jauna, oso larria da datorrena. Kinsley eta Schulzek argazki kamera zituzten, rebelatu ditugu eta Gasteiz agertzen da. Bertan ere abiazio alemaniarran presentzia baieztatu dezakegu. Kinsleyk esandako egia bada, Mola generalak martxan jarri du datozen 3 astetan Bilbo konkistatzeko plana. Aurrak salbatu behar ditugu.
zuenean apirilak 18, gure hegazkinek Bilbo gainean egan egin zuten bombardaketa etsaiari aurre egiteko. Erasoan parte hartu zuen 2 motordunetako bat lurrera bota zuten, eta 3 tripulatzaile alemaniarrak berehala hil ziren. Haietako baten gorpu aurkitu zuten Nerbio ibaian, emakumez mozorrotuta, ezpainak eta begiak margotuta. Irakurri duzu George Steer kazetari britainiarrak idatzi duena? Hauxe da behar genuena, nazioartean ikus dezatela hemen gertatzen ari dena. Orain bai, laguntza lortuko dugu. Ingalaterrako gobernua ezingo daukatu. Entzun. Guernica, the most ancient town of the Basques and center of their cultural tradition. Bapatean, 2 bombaketari 2 motorra gertu ziren odeien artean. Gero, motorren zarata nahasi bat entzuntzen, eta geroago leherketa gogor bat. Motorren desegite amorratu bat. Eta bapatean, bomben segida zorabiegarri bat. 3 minutu, 77 hildako eta 110 zauritu. Leku kaltetuena, Kotorruelo jaunaren gomazko eta oinetakoen fabrika izan zen. Suak harrapatu baitzuen. Zapalduta, itxota, gorputz anpatuak. Lehenik 5 urte inguruko ume bat. Gero gazte bat. Gero haurdun emakume bat. Familia osoa. Ile ezen nahasia aurpegi ubelduen gainean. Erresuma Batuan voluntarioen talde bat sortu dute, National Joint Committee for Spanish Relief, guri laguntza eskaintzeko. Taldeko kide den emakume bat etortzeko prest omen dago. Bere laguntza behar du. Nola zuen izena? Lea Manning. Hori da, Lea Manning. Bidaliko onbidapena EAJaren izenean. Esan bere laguntza behar dugula, berehala. Euskal umeentzako etxeak bilatu behar ditugu. Erresuma Batuko andereñoen elkartean presidente izan zela sentziguten, ezta? Harreman asko izango ditu. Ahalik eta esku gehien behar ditugu. Egunon Manin anderea, ongi etorri Karton hotelera. Bidaia ondo joan da? Ikusten duzu moduan, luxuzko hotel bat izatetik urrun dago orain hau. Hementxe kokatu dugu lehendakaritzaren egoitza, eta moldatzen gara. Zuk zeuk ere hementxe izango duzu bulegoa. Asko pozten gaitu zure etorrerak, eskerrik asko gonbidapena onartzeagatik. Orain itzuliko naiz, bitartean hementxe duzu gaurko prentsa, apirilaren 24ko egunkaria. Eskerrik asko, baina deina zazulia. Bidaia ondo joan da bai. Lurrartzean British Consulatetik, kontsuletxetik pasa naiz eta iasan ez dakarta albiste honik. Ez zidate jaramonik egin, baina lortuko dugu. Ziur naiz lortuko dugula. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Malko guztiak gabitzen dira gure hirietan. Gezur guztiak gabitzen dira zuen egietan. Egun sentiak ezin digu gau alaitu
Nola zaintzen da irrifarra, mai? Ze galdera, Meta irriparra nola zaintzen da. Esango nukela egunero entrenatzen. Nola zaintzen da irrifarra eta beste hainbat kantu osatuko ditu, esan ezinek, ostiral honetan, bihar egia, topik aretoan, gainera gaur hainbat plataformetan, ikusi dugu Leidor aretoan izango dela kontzertua, nonbait informazioren bat oker abiatu eta oker hori zabaltzen joan da, baino ez entzuleok. Topik aretoan izango da, areto txikiago eta goxoago batean, Txotxongilloen museoa dagoen Tolosas International Puppet Center delako horretan Euskal Herria plazan, eta gainera emakumezkoen Gipuzkoako txirrindularitza itzuliaren erlojupekoa arratsaleko 6etan abiatuko da Euskal Herri plazaren erditik, adokinaren gainetik, eta ez dakit, Italiako giroak Sienatik abiatzen duenean bere lasterketa, eta han esterratuetan, edota arkeologikoekin, arkitektonikoki oso interesgarriak diren tokietan, flipatzen dugun bezalaxe, oso irudi ikonikoa izango da, enuen hau aipatu nahi, baina atzoko intzitu nuen antxe antolago atzaileekin, eta iruditu zitzaidan irtera arrampa hori Euskal Herri plazaren erdian adokinaren gainean egotea, oso gauza ederra zela, Tolosatik barrena izango da lehen etapa hori erlojuaren aurka, eta hori bertan gertatuko da, beraz trafikoare hortxe ibiliko da hankaz gora, baina kontzertu arratsaleko 8etan izango da, eta esan ezinek. Ze planazo? Kristona. Arratsaldean, joaten zara museoa ikustera, Txotxongilloak ezagutzera. Bai. Gero, buelta bat ematen duzu museotik, erakusketa iraunkorra dago, erakusketa berri bat baita ere oraintxe inauguratu dutena, eta museotik ateratzen zara. Eta antxe, ez dakit, terrazak endu behar dituzte? Edo, eseri zaitezke Euskal Herri plazako terraza batean ikustera? Nik esan nuke eseri zaitezkela, ze justu plazaren erditik, Rondilla kalera, gure laborategia dagoen Rondilla kalera, dagoen arkupe hortara zuzenduko da, beraz horre esi batzuk eta pasabide hori eten bai, baina nik uste terrazetan eraginik ez duela. Nahi izan ezkero, terraza batean eseri eta ikusi, txirrindularitza erloju... Akaso terrazetan ziklistak ikusiko dituzue eserita, erlojupeko abiatu aurretik, hor lasai, eguzkitan, kafetxo bat hartzen, oso gauza ederra iruditzen zait benetan. Eta ondoren, nora hori 6etan izango den, ondoren 8etan kontzertura. Sekulako plana da. Mila biderez. Horixe, esan ezinen kontzerturako zozketa egin dizuegula astean zehar, eta sorpresatxo batzuk bertan kontzertuan izango direla ere jakin dugu, eta kontatu dizuegu, jakin dugu, ez garen mengezuertan eriko, noski, badakizkigu, eta esan egingo dizkizuegu, Hemen gaur deguna. Gure zauria kantatzen ari den Sara Zozaia, holtzan izango da, eta pozez gabiltza, Zego juri? Atzo estudiora etorri zen. Sara Zozaia? Bai, bizitan? Arratsaldean. Ara? Bueno, ez zen bizitan etorri, baina kasike baitu egin genuen. Dena kontatuko dugu, barkatu Sara, hau kontatzagatik, baina gure estudioko atean zegoen, otaren aplikazioarekin burrukan. Badakizu orain asko erabiltzen dela aplikazioa zuk ota txartela jartzeko makinara joan aurretik, bide batez kontatu behar dizuet, atzo kontatu zidatela, Euskal preso bat, atera dela orain baimen batekin kalera, eta flipatu egin duela aplikazio horrekin, otaren aplikazioarekin, guk zeharo normalizatuta daukagun zerbait, baina urte asko eman dituzunean kartzelan eta ateratzen zarenean, gauza asko aldatuta daude, eta hau ez da bat ere garrantzitsua, ez? Baina, bitxeru ditu zitzaidan, nola kontatzen zuen, hori, flipatuta zegoela, otaren mugikorreko aplikazioarekin inigo. Bai, egia esan, flipatzekoa da, gainera, Euskal Herrian barrenan mugitzen zara, eta hiri bakoitzean ota aplikazio, edo herri bakoitzean ota aplikazio desberdinak daude, denak ez dauzkazu instalatuta, ez da erresa, munduan aparkatzen ibiltzea, eta Euskal Herrian ere ez. Baina tira, Tolosar horbildu barko duzuela entzuleok esan ezin ikustera, Xabi Zeberion ikelar paratuta horixe zen, aipatu genizuen instrumentu berezi hori, eta Sara Zozaia kantuan jerai gurean izango dugun,
Hor zalantzat dauzkagu, ze umetxo baten esperan daude, eta edozein unetan gertaliteke, beraz, bueno, akaso bai, edo akaso ez, baina jerai bestetan ere izan dugu bide lagun, esan ezineko gitarrista ere izan zen, eta tira, bera gurekin izango den edo ez, jakiteko bihar etortzea besterik ez duzu izango. Baina guk zozketa martxan izan dugu, jenden mordoak hartu du parte zozketa honetan, gauzat esango dizuegu, parte hartu duzuen erdiak bazatozte kontzertura, sarrerak agortuko genituzke. Hori egia da. Eta izenpia badauzkagu, bueno, izenak ez dauzkagu, Instagrameko erabiltzaileen izenak, ze Instagrametik hartu du parte jendeak, eta bertxoak dauzkagu, eta nola egingo dugu? Nik uste dut etorri behar dela Eneko, eta Eneko kartu behar duela, hemen paper multzo honetatik, paper bat. Diruten zaizu? Bai, kaskoa jantzita ditu eta ez dizu entzuten. Beraz, bai, entzuten du. Bale, etorda dia Enekoldo, eta atera dezala papertxo bat. Eneko, aukeratu papertxo bat hemendik, nahi duzuna, nahi baduzu mobitu, nahi duzuna Eneko zuk. Hartu papertxoiek. Eskerrik asko jendeari parte hartzeagatik, eskerrak eman behar dizkio dugu. Parte hartzai esan bezala ugari eduki ditugu, eta aizu atzo esan izuen datua, 188ak ondo erantzun zuela galdera, gaur ez dut begiratu, ze 100kotan gauden. 169ak, Inigo? Jendea... 100ko zenbatek? 169. Hau da, okerrera. Okerrera joan da. Nastu egin ditugu. Tireneko hartu duzu paper bat? Barkatu Eneko, mikrofono hori... Mikrofonoa irikiko dizugu, eta orduan, esai guzu, Instagrameko kontua, nork irabazi dituen 2 sarrera esan ezinen kontzerturako. Esan ezinen kontzerturako 2 sarrera irabazi ditu @leireastelarra. Leire Astelarra zorionak, 2 sarrera zuretzako, jarriko dugu saretan. Mezu bat bidaliko dizugu, eta espero dugu zu ikustea kontzertuan, badezpada, bueno, gero aukeratuko dugu bigarren izen bat, Leirek ez badu erantzuten, badezpada. Hori da, bi argoizeko barkatu gabeko 8 Tolosako Topikaretoan, esan ezin ikusteko aukera. Auskortasunak hartu ninduela, denbora gehiegi zen eta denak. Entzule goizeko 11:25 minutu Xabi Arrieta gurera dator, eta berri txarrak munduan murgildu behar dugu. Ez dakite nora ni, ja bromak aparte, noa oso berri txarrak zarea den, igual bai? Jolastu nahiko du noa gurekin? Ez du nahi. Seguro? Ez dugu inor derregortuko. Ez dugu inor derregortuko, lasai. Bagoaz aurrera entzuleok, esan da bestela, berri txarrak iroa murgiltzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ikasteko presa daukateta, artisauaren marmolezko egonarria. Kalera baino lehen guztion antzera, eguneko maskara aukeratzen. Euskarak askotan aurkitzen ditu bide berriak jendearen gana heltzeko. Batzuetan eskolan, beste batzuetan kalean, eta askotan musikaren bidez. Azken hamarkadetan berri txarrak izan da euskarazko musikaren erreferente handienetako bat. Lekun berritik abiatu eta mundu osoko agertokietara eraman dituzte euskaraz idatzitako kantak. Gorka Urbizuren letrek, gainera, hiztegi propio bat sortu dute urte hauetan guztietan. Hitz poetikoak, irudi indartsuak eta belaunaldi askorentzat oso ezagunak diren esamoldeak. Orain, unibertsio hori guztia bildute hiztegi bat izeneko proiektuan. Webgune honetan, Gorka Urbizuk 1987tik 2026 bitartean
idatzitako letren hiztegia eskaintzen du. Guztira, 200 hitz. Ez da ohiko hiztegi bat. Hitzak musikaren bidez ezagutzeko eta euskarara beste modu batean gerturatzeko tresna da. Pozik nire aitzuloan, zuloan nire ametxe. Hiztegi bat izateaz gain, badago joko moduko atal bat ere. 10 galderako test bat. Esaldi bateko hutsunea bete behar da, 4 aukeren artean hitz egokiena aukeratuz. Erantzuna asmatu edo ez, hitzaren definizioa azaltzen da gero. Azken finean, proiektuak idea simple baina indartsu bat proposatzen du. Euskara ere kanta daitekela, jolastu daitekela eta musikaren bidez ikasi daitekela. Orain zuei galdetu nahi nizueke, ea proiektu honen berri nola izan duzuten edo kuskusiatu dezuten behintzat. Bai, nik bai, bidali zidan lagun batek, linka, ze aitortu behar dizuet, nien naizela inoiz izan berri txarrak zalea, baina Gorka Urbizuk bere bakarkako ibilbidea hasi zuenean, horren gantxatu nintzela, orduan izan zela, eta Gorka Urbizuren bakarkako ibilbidea jarraitu dudala, eta egia esan, aurreko diskoak ez ditudala kontsumitu, eta orduan ez ditudala ezagutzen, baina lagun batek badaki, azken diskoaren oso zalea naizela, eta orduan linka pasatzidan hiztegiarena, baina ez dut tarterik izan kuskuxeatzeko. Nik oso gutxi dakit honi buruz. Atzo uste dute titular bat ikusi nuen saretan edo, baino enaiz izan Britxaren jarraitzaile, Gorka Urbizu, pixka bat bai, baina gutxi, esan ez dut asko ezagutzen proiektu. Nire kasuan dagokit pixkat postureoa. Nire egokitu zitzaidan Berritxarrak ikustea, oraindik jende gutxi kontzertutara joaten ginen garaiaietan, ez dut esango laukatu, baina bai, espazio txikietan, gaztetxeetan, gogoan dut Tolosako trianguloan jo eta ez dakit, 100 piku pertsona o 200 pertsona izango ginela bertan, beti izan da ez, talde bat jendea mugitu duena nahiko hasieratik, baina nik uste guk 16, nik 16-17 urte izango nituela Berritxarrak abiatu zena hartan, eta nik jarraitu dut, bai kuadrillan oso zale izan direlako, nire gustatu izan zaidalako, naizena da oso ona ni letrak gogoratzen. Baina bai, ni Berritxarrakera hurbildu naiz aspalditik eta Gorka Urbizuren bakarkakoan ere bai, eta niri Gotzon Barandiarenek helarazi zidan duela gutxi gurean izan genuen hementxe, eta Gotzonek helarazi zidan proiektu honen berri eta horregatik ezagutu nuen, eta ez dut asko saltxeatu badakidalako, pixkat zure eskutan jarri genuelako Xabi, eta hor geratu naiz pixkat, zure esperoan. Bai, hala da, entzulen bat orain iritsi baldin bada irratira, labur aipatuko dugu, azalduko dugu zer dan. Da, sinpleki hiztegi bat, Gorka Urbizuren letretatik aterata, hitz guztiak azaltzen dituena, baina bitxikeri bat dago. Hola, jendeak pentsatuko zuena ea letra guztiak dauden ala ez, ez daude letra guztiak. Ez? Ez. Esan dezakegu C, N, Q, V bikoitza eta Y ez daudela, hoi pentsatzekoa da. Baina, badago beste letra bat, ez dana azaltzen, eta oso ohikoa dana, dala R-a. Sartzen zea, eta ez badut oso gaizki begiratu, ez dago. P, eta gero ja S da. Ari naiz pentsatzen euskeraz, beraz R-rekin hasiko diren hitz oso gutxi izango direla, maileguren bat edo. Bai, egia da. Alde hortatik gutxi da, bai. Guk normalean E bat aurretik jartzen dugu, errotula gaiu edo. Egia esan, erdeazko R-ekin hasten guk beti bokala sartzen digula aurretik. Bai. Alde hortatik izan daiteke. Begibistaz, kuriosoa iruditu zaiten, egia esan. Ados, izue, jolasteko prez izango gara edo? Jolasteko gara, venga. Testean sartu gara, esan zako web horrialdea oso txukuna, oso txukun ordenatu dago, daukazu alde baterik. Letra guztiak azaltzen zaizkizu menu orokor batean, eta gero menu txiki batean, sailkatu dago alfabetoa, utxunea bete jokoa hor, ondo erdian, eta gero diskoak eta bestiak. Eta hor azaltzen zaizu, hitz bakoitza Berritxarraken eta Gorkaren ze diskotatik dagoen hartuta,
eta zenbat sarrera dituen, zenbat referentzia dituen alfabetoan zehar. Eta hori, azkarrago bilatzeko, zuk bilaketa zehatz bat nahi batzu egin, oso ondo aukera egokia iruditu zait. Lan sendoa egin dute, Bai. Lan mardula dago hemen, Hemen 400 hitz esan dut, 400 hitz horiek kanta guztietatik sailkatzea, zein diskoetatik, zein kanta, ez da lan makala. Bueno, izue, jolasteko prest orduan. Bai. Ea guk 4 bururen artean Venga, zerbait egiten dugu. 10 galderatetik zenbat asmatzen dugu. Venga. Nire lan batek dio bitontok listo batek baino gehiago pentsatzen dutela. Zegoen hori? Bai. Batzutan pentsatu ez, batzutan gehiago asmatu. Hori ere bai, hemen helburua asmatzea dugu, hemen oso listo izan edo ez, helburua asmatzea dugu, bale, ados. Dira 10 galdera, ematen digute esaldi bat, eta txikian jartzen duzien kanta date horren, nik uste horrek ez digula asko lagunduko. Eta 4 aukera posible. Eta guk asmatu behar dugu zein den aukera egokiena. Egokiena ez, egokia. Eta orduan nik irakurriko dizuet, eta zuiruok asmatu beharko zuten. Nik egingo dut aurkezlearen lana. Ados. Faio horietatik atera egingo naiz. Bale, utxunean egingo zu, horrelago zerbait. Bai, hoi da. Ados, garbi gera dadin entzulearen zat. Entzuleok zuek ere jolas dezakezu gurekin, Kantu bat egin dizut, gauzak diren unerako. Eta aukerak dira, galdegin, okertzen, adiskide, lehengai. Okertzen. Kantu bat egin dizut, gauzak okertzen, diren unerako. Bai. Okertzen emango digu, eta zuzen. Iebala, baina hau, nik ez dute zerbait ulertu, hau Gorka Orbizuren bakarkako ibilbideko letra da, ez da? Bai. Hori ere barnean dago, ados. 87tik 2026. Ados, enegoen ni ondo ulertuta. Bale. Azaldu duzu ziur, baina nire buruan berritxarrak bakarrik zegoen eta... Ez. Bakarkakoak ere sartzen dira. Bigarren galdera, edo bigarren esaldia. Da, Breiten kantakoa. Breiten, bai. Men inigok bentaja hauka, bakoitzan... Bueno, Brighten esaten du berak letran, ez? Oskatzen du, Brighten, bai. Nere inglesa ez da... Zenbat aldiz entzun duan kantu hau, orain ez badu asmatzen kakazarra. A ber, errepikatu? Ez dut esan. Horendik ez du esan. Kantaren izena bakarrik esan duguta. Kaixo, Goiuri... Ez que, inigok esan du, ez dakit, bale, barkatu. Ez. Esan du, kanta askotan entzun duela, orduan letra asmatu beharko lukela. Berriro okertzen. Bale, a ber, aukerak mesedez. Hau da, Brighten kantua. Bakoitzan esekuzio bat, eriotza tantaka. Eta aukerak dira, arren, adostu, egun senti, hasiak. Egun senti bakoitzen. Egun senti. Berdin esango nuke. Eta zuzena. Egun senti. Oso ondo ari gara, Bitik bi horrengoz. Hirugarren galdera. Segundu, Brighten pixat entzongo dugu, ez? Jaio musika hil lanetik. Nintzen akordatzen berritxarraken minutu eta erdi edo 2 minutuko intro betaz, Ados, Brighten, bai. Brighten. Nik gaizki esan dut, barkatu denei, entzulei, Losi. Eta hirugarren galdera esaldira saltoa. Esaldi hau da, zerbait asmatuko dugu kantakoa. Eta dio, marmarka ezin lorikan hartu. Eta aukerak dira, libratuko, hozkailua, zubi, edo bapatean. Puau! Errepikatuko dizue. Hozkailua! Bapatean esatut. Goiuri dauka aurpegi bat, trampa egiten ari dela. Ojo! Nork ordainduko ditu gaur kroketak, Goiuri kroketak denontzat. Eta batez ere Xabiarritari doble zure aurpegia identifikatzeko gaitasun magiko horrengatik, Ikusi da noa, begiz, pixkat, begiratzen zuen, eta xaguan mugitzen pixkanaka, esanet, hau begiratzen ari da. Pentsatzen oso disimulatuta ari nintzen. Ia izi alproja, trampatia, lotxagabea, ganorabakoa. Barkatu.
Barkatu. Eta txarra disimulatzen. Hori, bai. Barkatu, jarraitu zuek. A ber, zein da erantzuna. Ez, Goiuri zigortuta. ni zigortuta 5 minutu lagunik gabe. Auto zigortuta. Xabi, bapatean diot. nik aukerak berriro nahi nituzke. Esaldia aipatuko zuet berriro, da. Marmarka ezin lorikan hartu. Eta aukerak dira, libratuko, ozkailua, zubi edo bapatean. Vale, sintaktikoki edo uste dut, bapatean eta ozkailua bakarrik kabitzen direla esaldiaren zentzuan. Izango da bapatean, baino, hain poetikoki ederra iruditzen zait, ozkailua marmarka kontzeptua? Goiurik ezin du zer esan. Nik ozkailua esango dut. Gorkaren poetikan sinistuko dut. Zuk bapatean. Bapatean, Maik. Bueno, nik bapatean emango diot. Ez dakit erantzuna, Nik tramparik hemen ez dute. Eta ozkailua zen. Toma! Bou, ze ona, benetan eguna konpondu dira Vale, urrengoa? Urrengora, hemen laugarren galderan gaude. Eta da poligrafo bakarra kantakoa. Bai, leheno entzun dugu, zure sarreran. Eta dio, distortzioari barneko galderei entzungor egiteko. Erpekatuko dizuen egazue. Distortzioari barneko galderei entzungor egiteko. Eta aukerak dira, lehertzekotan, heldutasuna, alabearrez, edo itxatxita. Berriro esaldia, Distortzioari. Barneko galderei entzungor egiteko. Eta aukerak dira, lehertzekotan, heldutasuna, alabearrez, itxatxita. Hori ere trampa da, Inigo. Ez baina nahi gabe izan da. Itxatxita esan du. Gorka Urbizuk esan digu orain bertan. Gorka Urbizu txibato. Entzun gorregiteko Hemen datore. Distortzioari txasita Sentitzen dugu, trampa egin dugu, baina asmatu dugu, Irratiaren magia. Bai, nahi abestia jarri dut azpitik eta justu hortxe gertatu da. Bueno, horrelakoak pasa daitezke. Bai, urrengo da. Urrengo galdera. Paiolako esaldi laburra, oso laburra. Hau da, eta aukerak dira. Paiola, zizelkatu, aingura eta utxunea. Esan nuke, nik hau da ingura. Hain poetiko eruditzen, hau da utxunea, ikusten esaldia hor pantaian. Utxune bat dagoela, ez? Ja. Iruditzen zait. Eta Goiurik, trampa egin duela, ez? Ez que, ni zigortuta nago. Vale. Zure aukera zenuen aukera hona esateko, baina. Barkatu. Ordan aukerak dira, Inigo izan du. Ja, nahiz gogoratzen. Aingura. Aingura eta Nik utxunea, gustatu zait. Nik Inigoren plenoari jarraituko diot, sorte hona edukitzeko, eta Paiola. Ai! Oso simpleena zen. Ja, Paiola hitza hortzi zetorren, baina. Bakizue zer dan Paiola? Ez? Beharain hiztegian definitzen dute irrati edo telebistako emisorei ezkutuan ordaintzea musika jakin bat ahalik gehien jartzeko. Musika industriako ustelkeria praktika. Bai, hori egiten da. Askotan egin da. Guri ez? Gaueko lurruletan eta... Guri inork ez digu ordaindu bere musika jartzeko. Ez digu inorke... Ze paradogikoa den historia eta memoria, Nei. Iniz gogoratzen berritxarraken management enpresek egiten zituztenean enkanteak herri ezberdinetan nor gehiago ordaindu eta ara joango gara horretan. Eta batzutan hitzen esanaia ere lizundu egiten da. Memoriaren ondorioz. Urrengoa. Jadanik erdiak erantzun ditugu. Ez oker ez banago lau zuzen, hiru zuzen, bat tramparekin eta bat oker. Eta seigarrengo galdera. Sutxakurrak kanta edo abestikoa. Ados. Ta abelburuak ditugu gure esnetik edateko. Eta aukerak dira. Pozoindu, albistegien, zoardi edo sakabanatu.
Abereak? Ta abelburuak ditugu gure esnetik edateko. Nik uste sakabanatu dela ez. Aber berriro aukerak? Pozoindu, albistegien, zoardi, sakabanatu. Pozoindu. Nik pozoindu zango nuke. Bai, sakabanatu ez, pozoindu. Aberak pozoindu egin ditugu. Ez? Takit. Ka, pozoindu egin ditugu, ez? Aberei ematen diegu orain, drogatu egiten ditugu abereak geroz eta esne gehiago produzitu dezaten eta horrela, baina egia da sakabanatu ere izan daitekela. Enaiz, letraren aldetik ez, ari naiz, ja logika... Filosofikoa. Nola ulertu batzuk hilda daudela, aspaldirela. Eta goiurik asmatu du. Pozoindu? Bai, bere logika ezakit egokiena den, baina pozoindu da emaitza. Erantzun zuzena pozoindu da. Bai, nik enuen goratzen ditzau, baina gora, logikoa egiten zaitere, nolait gizartea banatu, sakabanatu, atomizatu, fragmentatu, ez, politikoki emaitza batzuk lortzeko, eta hortik hartzen nion pixatzen zua, baina... Bai, goiurik asmatu du. Zorionak, trampa egin gabe. Trampa egin gabe. Bueno. Ez, erabilita, nire ezagutza ekologista eta... Hiena isilik. Hobeto. Hiena isilik. Zazpigarren galdera. Oiu kantakoa. Vale. Eta dio. Ari diren jainkoetatik Barkatu. Ari diren jainkoetarik inor ez gaituelako inolaz salbatuko. Eta aukerak dira. Gurtzen, zizelkatu, froga edo ifrentzuan. Gurtzen ari diren jainkoetatik inork. Bai, gurtzen da zalantzaria. Kaso egin barko ez. Horrela abestuta, Horrela esan da. ez du beste aukerarik utzi. Eta the boss is correct. The boss. Eta nik oiu jarri nahi nuen eta zea maizen oiu jarri dut berri txarrakena izan beharrean. Baina, tortzen ari nintzen, sarrera leun xamarrari zela izaten. Vale, urrena? Urrengoa da, ez dakit nola esan, FAQ edo FAQ, kanta hori, bakoitzan nahi duen bezala oskatu, eta dio, aurkitu alduzu inoiz, esan gabekoen hondakinetan bilatzen zenuena, isiltasunaren forma ezberdinak hitz, eta lau aukerak dira, mantxa, hartalde, igatuetan edo oinutxik. Igatuetan oso berri txarrak da. Eta beste aukerak ikusita ez? Bai. Hola, euskara txukunean esango nuke. Bai. Ez dutela... Bai, nik ere uste dut nahiko erraxa dela. Goiuri? Barkatu, despistatu egin naiz. Goiuri, mesedez. Barkatu momentu bat, ezke gauza bat, mezu bat iritsi zaitu, garrantzitsua eta despistatu egin naiz. Barkatu. Bakizu ze, gure entzuleen pazientzia ari zara igatzen. Barkatu. Venga, Xabi, maiozu igatzen horri. Eta igatuetan zan. Igatuetan. Igatuetan. Bai, zuzen. Oso ondo. Plenoaren bila iaia. 8. dau? Orain 9. 9, oso ondo. Guazen ba. Da, isiltzen banaiz kantakoa. Eta Inigoen aurpegarekin letra buruz daki. Begiratu dit horrela parrez. Esaldi hori uste dut askotan kamisetetan eta guzti egon dela, ez? Isiltzen banaiz ez da esategorik ez dudalako, eta bai. Baina esan. Eta esaldiak dio. Igual, esaldi beste bada. Antzeko, hemen gaude, orbain forma hartu duen irribarrez. Ai, nola dau. Antzeko, Hemen gaude, orbain forma hartu duen irribarrez. Nik aukerak behar ditut. Hiltzatu, ezin egon, gutxiespenaren edo zauriekin. Zauriekin. Antzeko zauriekin. Esan berriro esaldia? Antzeko, hemen gaude, orbain forma hartu duen irribarrez. Eta berriro aukerak, zauriekin izango da. Hiltzatu, ezin egon, gutxiespenaren edo zauriekin. Bai, zauriekin. Egon zaitezke antzeko ezin egonarekin baita ere. Baina zauriekin. Zauriekin, bai. Zuzen. Nire abesten zidaten eskolan. Goiu egin nahi du. Ze ona. Eta azkena, Xabi. Eta azkena, folklore abestikoa.
Etxepare zenaren berbera dakargu egunera, 5 mende atzera. Eta aukerak dira, aldarri, olatuak, dardararen eta eze. Lehen gaztan egon ginen aldarri. Bernat Etxeparen institutuan, eta orduan ondo dakigu Etxepareren aldarriak jarraitzen duela bizirik. Goiuren konfiantzari kaso egingo diogu, eta asmatu du. Batzuetan hori da garrantzitsuena, naiz eta ez jakin, konfiantzaz erantzutea, eta horrela dispistatu egiten duzu jendea. Zu izan zu, batzutan, beti ez. Kontu bat, ezakiten, nire asuntoa da, baina ze letra ilunak edo, asmakizun guztitan izan da, okertzen, pozoitxu, utxunea, zauriak, oso ez dakit iluna, orokorrean. Egia da. Bai, bueno, askotan, zekitez, kritika sozialetik abesten duelako berri txarrakek, ez da, barnera begira baita jarrita, hausnarketara, Gero, proposatutako esaldiak igual bai daukate argi, egia da, argitxuk dira, baina gero erantzuna, hor dago poesia, kontraste hortan. Horre bai, esaldi soltea entzun da agian beste ikuspuntu bat ikusten dugu, eta estrofa o parrafo guztia ikusitakoan, agian beste buelta bat. Berri nahiko iluna da, ez? Bai. Berri txarrak izena du taldeak. Txarrak. Egia bai. Bada, kantu bat nahiko argia, eta jarri nahi dizuet, beti nire buruan begiratu izan dut, ze hau izango da. Gordea, argi bat bihotzian Lanekin ez ordea, herri bihurtua, taupaka bakoitzean Entzune? Elorri xontzutani, bindar da biargi Iraganeko zuri, ta geroaren irudi Zutane, bindar da biaki, zeru zati honetan, zarra bat eginek. Esperantzaz jantzitako kantu bada, ez da? Txango nuke, elorri xontzutani, bindar da biargi, iraganeko zubi, ez dakit, nik hartzen diotola... Esperantza kantua. Bai. Bentsat. Herri baten esperantzari egineko kantua, eta gainera, hemen hainbat bidelagun izan zituzten, Leiotikan, Zea Maiz, El Corazón del Sapo, uste dut eurak izan zirela kantua egin zutenak, eta, berri txarrakek egin zuen kantua, baina kantua kolektiboagoa izan zen, mezu edo aldarria ere, kolektiboa egiteko asmotan. Honetan, zarra bat eginek, bindar biak Aizu Xabi, egia esan oso tarte polit hartu dugu. Nota ofiziala 10-etik 8 bat izan da. Zoragarri. Baina, kontuan hartuta, erantzun batean, maien erantzuna jarri dugula, zuk beste bat esan duzula, asmatu egin dula, orduan, bederatzikoa. Eske, bi tontoen iritsia, jakintxu batena, baina bat bakarrik, tonto baten bakarrik ezin du. Hori da, bi tontok egiten dute jakintxu baten gaineko errendimendua, baina toto bakarra da, mai, izan duzu. Horrekalditzen da. Eta entzulei izan behar diegu, testau edo behin eta berriz egin daitelga, baina aukerak ez dela beti berdinak. Orduan norbaiti burutik pasaldi mazaio, testa bakarrik egin, eta gero norbaiten gana jun, eta begira ze azkarra nahi zentena akit, galderak aldatu egiten dira. Orduan,
trampa hori ezin egin. Ados. Ez que trampak egiten ba gustatzen zaizuen. Hemen trampa egin. Goiuri isilik nahi. Gero, ondo ulertu badut, lareun, zer daude. 300 eta 89. Ez nik jartzen badut bain okertzen, hitz hori agertzen da, zenbat abestietan agertzen dela, eta horrelakorik. Bai, esaten goizut, a ber, diskoak eta abestiak, eta zuk esan dezu, Okertzen baterako, oker edo okertzen, eta esango du, ezakizen bat abestitan agertzen dela, interesgarri irutzen. Bai, adibidez, hemen lehenengo diska hartuko dut izpide bezala, 97an atea zutena, berri txarrak, eta jartzen dizu. Letra ofizialetan, itxaropen agortzen ditu 5 sarrera. Osa, 5 aldiz azaltzen da. Gero, lotxari gabe, 2. Artifiziala, behin bakarrik. Haurtzara laportu zidaten, 4 sarrera ditu. Hor, kanta bakoitzean, jartzen du zenbat erreferentzia atera dituzten. Eta orduan, nahiko ondo sailkapena, lan txukuna egin behar da, lehen osan dugu. Ni, ez dakit, kapaza izango nintzen. Bai, ez lan ondia dago hemen, eta analisi oso... Eta eskertzen da, horrelako lan bat egitea. Eta gero, behin dena miazkatzen hasita, dena begiratzen, junitzen letraz letra, A, B, D, E, F, eta puntatu nituen, nik sonatze zidaten hitzak. Eta batzuk esango ditut, zuek ni baino gehiago dakizuten, eta dira, ahalke, A-H-A-L-K-E, bai? Eta da, lotxa. Ahalke. Bai, ni beti lotxa edo... Bai, ahalketua eta... Begiztan agertzeak edo egiteak sortzen duen ezerosotasuna. Lotxa. Ze polita den abestien bidez hitz berriak ezagutzen dituzunean. Janelarekin gertatu zen, nik janela hitza ez nuen ezagutzen, janela leioa dela, ez euskeraz, baina portugasez, uste dut. Eta Gorka Urbizuk janela bat abestia egin zuen, leioari buruz, eta hori gasi nuen nik janela hitza oso polita da, abesti musikan bitartez, hitzak ezagutzen dituzunean. Ahalke, nik ere, ez dut orain arte, sekula erabili. Ahalke. Akelaren letra batean entzun nuen duela urte asko, ahalketua, homosexualitateari edo homosexualitatea onartzeari beldur denaren edo eginiko kantu bada. Eta beraien azken diskokoa uste dut izango zela, gorria diskokoa. Eta antxe ahalketua eta nik, ez da gitu orduan meretzi urte izango dituen, da begiratu behar izan du nuen ezagutzen nolabait zer hori. Dira, Eluiarren, ez dakusan begik, ez ahalkerik. Dala, ojos que no ven, no sienten vergüenza. Ez dakusan begik, ez ahalkerik, ze polita. Bai. Beti ikasten da zerbait berria. Bai, esango nuke. Egunero ikasten dira gauzak, baina bida, ahalke, orain erabiltzen hasiko naiz. Ta niri pasa zait, dena errebisiatzerakoan, agian hitza ez nuela ezagutzen, baina gero sinonimoak jartzen ditu baita, eta ordan esatezu. Hau da, beste modu batea esan da. Ta hori pasa zait, bezaturekin. Nik beti ezi. Norbait ezi o zerbait. Bezatu, gero, destaina mespretsua eta gutxiespena da. Eta hemen lista jarraituko tirakurtzen. Dauzkat apuntauta. Eldarnio, dala eromen egoera, sukar handi edo egoezinaren ondorioz ametxetako pentsamenduak. Obsesio ero bat. Bai, uste dute omen ekialdeko euskalkien eragina dagoela eta, Gorkak naparrera eginda baduela. Bai Naparroko, bai Baxe Naparroko hitzen eragina eta esango nuke ahalke eta horrelako hitzak eurek gehiago erabiltzen dituzte. Bai, parentesi artean ere jartzen du, iparraldeko hizkuntza edo iparraldeko eragin hori duten hitzetan, ondo dago sailkatuta, eta azkenekoa nik apuntatu duena da zoardi. Z-O-H-A-R-D-I. Eta da, zeru garbi eta argia, oderik gabea, batez ere gauez izarrak agerian daudenean. Eta gero jartzen, hitz dialektala iparraldean eta literarioa. Sinonimoa, zeru garbi, hortz argi. Eta gure oso erutu zaiten hitza, ez? Guk esaten dugu hemen zerua irekita, lain hori gabe, oso simplea gara. Eta hola, zoardi hitza edukita. Oskarbi erabiltzen dugu baita ere. Zerua Oskarbi egotea, bada. Bai. Zut, postal kolekzionistak taldeak abesti bat daukala, ez? Oskarbia aipatzen duena, edo ez. Zerua Oskarbi da, amona. Esan dizut, bai. Bai, baino... Nik Oskarbi itza amonaren ahoz ezautu nuelako. Hori bai, baino nik ez nuen zoardi ezagutzen. Nik Oskarbi erabiltzen dut eta ez zoardi.
Baina erabiltzen hasi gaitezke bete ere, zoardi. Zerua aipatu duzula, zerua aipatzeko hortzi ere erabil daiteke. OR, TZ eta I. Izarrak eta haizea biltzen dituen goiko eremua. Bai, hortik hortzi muga. Hortzi muga hortik dator, bai. Baina egia da nik hortzi gisa ez dudala erabiltzen. Hortzi muga bai erabiltzen dudala, baina hortzi bere horretan ez dudala erabiltzen. Hoi, zoardi da gehien gustatu zaidana, Zoardi. Gero hemendik ere apuntatuta ditut entelegatu, eta dala buruan argi ikusi, igarri eta jaso esan nahian. Hitz jasoa eta zaharkitua, literatura erregistroan erabilia. Bai. Dala, ulertu. Bai, nik misteriozko liburuak eta gustatzen zaizkidan, hor erabili izaten da, misterioak entelegatu egiten dituzulako, ulertu eta hortik, liburuetatik ezagutzen dut bai. Bai, norbaitek hitz berriak ikasine bai ditu. Jo, euskaltegirako, zoragarri. Bai, iztegi hau begiratu, banan joan irakurtzen eta... Harik era ezinbestekoa, musikaren bidez horrelako abentura hitzekin eta zoragarri iruditzen zait ikasteko. Eta askotan pasatzen da, kantak entzun, letra bai ikasten dugu, ez teula analisi bat egiten, jakin letra ikasi, buruz, oso ondo, abestu, eta prozesamendu hori, edo barnerak eta hori, ia jende gutxik egiten duela. Behin nostalgiaren kontuak azaltzen direnean, orduan agian, zaten, bida, kanta honek hau esan nahi du, esan nahi zuen, orduan bai, baino, behin ateratzen direla, ez dut uste referentziarik edo kasu asko egiten diogunik, nik behintzat. Xabi Arrita, mila esker, eta guardiko amabiak bueltan ditugula, nik mentxe de Pedroren kantu hau jarri dut, hain zuzen ere, larun batean postal kolekzionista gaipatu dituzu goiuri, Saharar herriaren aldeko jaialdi handi batean ariko gara jotzen, Madrilen, Ribas de Bazia Madriden, eta bertan, Amparanoia, de Pedro, Rozalen, eta bestelako artista mordua pilatuko dira, eta iasan nik de Pedro musikaria aspaldi jarraitzen dut, ez dut inoiz zuzenan ikusteko aukerarik izan, eta, nahiko gustora oholtzalkar banatuko dugulako, Pedro Guerra eta bestelako abeslariak ere bertan izango dira, eta egia esan, gauza ederra izango da, badakitu Euskal Herritik hainbat jende badoala, Sahara Fest hau bizitzera eta gauzatzera, baita Arabako Seaten lagunen elkarteko kideak ere, hortxe Amara eta Janet uste du joatekoak direla, hortxe bili gara Saharari kantari askotan, baina Euskal talde bakarra bertan gu izango gara, postal kolekzionistak, beraz, asteburu ederra, bihar esan ezinekin topiken, eta larun batean postalekin Madrilen, astelenean, ajetuta balin banator, rock and rollaren errua izan dago jori. Gustatzen zait. Entzuleok, bagoaz, zaindu asko, aio. Aur. Keep calm and bigarren kafea.